Arratsaldeon. Gugera Unai eta Mikel, zesate taldekoak. Eta taldekoak, Azpeiten aurkituko ditugu, orduan, guazen areara. Hala, venga, hortzen. Azpeitirako bidean topatu ditugu zesatek taldekoak. Bertan egingo da urtengo kilometro jaia eta beraiek konposatu dute kantua. Bideoklipa grabatu behar dute gaur ikastolako aurrekin. Nolatan esan zeuden guri kilometrotako abestia egiteko? Gurik mangarra batzu gara. Ustetu nahi esan ziotela, bera taldeko azpeitiarra. Esan zeuden kilometrotako abestia imar genula, edo kriston sorpresa, ez duen sinisten ere. Flipatuta, beti talde ezaguni edo esaten diote horrelako abestia egitea, lehen urtean ez nebeltza, urteetan zehar beti talde ezagunekin dute eta guri esatea. Guretzako kriston aukera da. Eta zein behar dugu bideoklipan bakizu? Zer pentsatu duen Juantxuk edo? Auskal honez prestatu du. Uste ikasleekin zerbait egin barzula. Ikaslea jaisten ziala hor jolastokira eta gu jotzen edo ibiltzen ginala eta... Eta gu ikaslea despistatzen hori. Bai. Aizu, Mitxu, eta kilometrotako abestia entzuna ez zuzen? Venga, abesten dugu pixka bat, hor dijoa ba. Zuke bai abestu, Dena aldatu egin da, dena alda berritu. Apostolena azena, elkar lana bihurtu. Txik bat egin da, aurrera goaz. Eino txikit bat, etorkizuneran. Urola baiaran, ditu Euskal Herriak. Hizkuntza zarraren ikasle berriak. Guretzako posa handia izango da kilometrotan rekorri bat zer da abesti entzuten egotea. Aber jende gustatzen zaion. Baina zirkuitu dengo dugu, baina txintxo, Gero kontzerturako txintxo ibili behar dugu. Ez gan balantzak eristen. Iristen egia. Bai, begira. Hemen da ikastola. Begira, hemen daude ja gauza prestatzen. Bai, begira. Parapapapam! Bueno! Iritsi gehala! Gure fantasia nahi gauzkia. Bueno, beste taldekide batzukin, bildu gara hemen. Manes tromboilaria, Unai bateria, eta Ale saxoa. Hoi da, eta ze, pote bat hartuko dugu. Grabatu baino lehena, Bai, Mi sol fa mi re. Denetarik daukagu taldean, batzu goierritarrak, bost pasei Donosti aldekoak, Mundiako bat, Tani Azpeitikoa. ensaiatzeko lokala Oiartzunen dakago. Normalanan gelditzen gera, ez eta gutxi ensaiatzen dugu. Hainbeste kontzertukin, gero astean zehar gelditzea, gogorra izaten da. Lehen urtean 80 kontzertu inguru eman genitun. 3 urte dara matzagu, hau da 3. urtea, eta urtero 50 kontzertu digan gora, joan den urtean 80 bat ingen dituen, aurten bautala. Iaz, egin zitadean pixka luzea, irailetik atzera pentsatuta irailera arte kontzertu pila bat, eta irailean ja lasaituko da. Esan zan, irailea, kontzertu pila bat, urria kontzertu pila bat, azaroan ere bai, eta esan zan ja... Gero premio. Gero premio, hori bai, gero kuban itzak ginen. Gure arnasa sentitu nahi du. Marinela. ¡Hombre! Fantasana, gitarrista. Ni batzeten Parragarrina igual izan da, Parragarrina olite pare hortan, Bartzelona biden, guardia zile gelditu zikoen da, torritzean sargentoa, eta banan, lehenengo ni, funda. Zerbait amakizu gainen da, nik ezer, eta iriki hankak ezak eta alako baten foto batetik eustegit, eta ni horreko, danak furgoneta garrundu esko jolatzen, Etzekien gero behiz, goztela, kolan. Danak pasa ziren por el aro. Banan. Hau izan ezik. Libratu nintzen, ni txoferni jodan da, gara. Zarrera naiz eta... Guardia ziren, ezakitzen, eta gure lehenoko teknikarik gauza fitxin zitu nonean. Zuzenean, ez esan baino. Nahizun guztia behi da, baina nire ez zikutu behar, eta karretera ardin tipa hor. Dicen que vas a subir al Pagasarri, subirás en aeroplano, bajarás en Goitibera. Dicen que vas a subir al Pagasarri, subirás
subirás, pero nunca bajarás. Nik uste ez daukela estilo zehatz bat, ez? Eske daude taldeek dira jazz, beste atzu dira rock, beste punk eta beste... Nasketa bat, ez? Eske lehenengo disko hartzen duzu eta bai, eskarriki dago, baina gero dago funky, gero de repente dago hardcore eta dago rock. Geuri gustatzea dena zaigu, eta geuri gustatzen dut dantzagarria dela eta ondo sonatzeula. Bai. Bakoitza ezagutzen ginean bere taldetxoak baina gero danak kointzitu genuen azkenean. Eta argi genuen festarako talde bat izan barzula, jai girokoa. 2 hilabetera kontzertua eman genuen. Izan zen abenduan hasi ginen ensaiatzen eta otsailean hasi ginen korrikaren presentazioan. Abesti batzuk egina zeuden eta bertsio bat hartu genituen da... Kontzertu emateko 15 egun edola falta ziren eta oraindik taldek izenik ez zeuken, ikusteko zer ritmotan zijoan gauza, hasi ginen juntatu ginen hasi ginen ensaiatzen da bapaten ja kontzertu egin duken baina ez totemen, eta gu izenik gabe. Nik erabiltzen beti, zesatek eta hori. Izena planteatu ziren, zesatek ere bai, eta azkenean, dena harta edakien. Hori da bertsio ofiziala, gero beste kapitulu batetan benetazko esango dugu. Azpeitiko ikastolan dena dago prest kilometroen kantaren bideoklipa grabatzen hasteko. Hemen taldeko beste bat. Urantxon, trompetista. Eta hau ere taldeko beste bat. Eta hau bai, torri. Hau ere taldeko beste bat. Hau Jon, ez nahola. Zaintzen gaituna. Komunikazio lan batzorde bat daukagu kilometroen antolakuntzan, aukera desberdinak aztertu zian, eta, momentu enten modako talde bat izan da gazten artean tiroi handia duena, eta jakinda baita ere bertako partaide bat, Azpeitiarra da, musika eskolako irakaslea, eta udalbandako zuzendaria, berarekin jarri ginen harramenetan, hartu emanetan, eta hortik aurreia gauza guztiak erraza izan zen. Nahi gendun kantu mota da, atera dan hori. Gustora gaude atera danarekin, kantu alaiba nahi gendun, udalarako freskoa, dantzagarri izan daitekena, eta gustora gaude atera dan kanta horrekin. Ikastolen elkartean, dago sustraitua, klik batekin joango gara infinitora. Hori, ales falta da, zeukidu arazotxo bat, olain dut, alkandora puskatu zaio. Hemen faltazian bi taldekideak, hemen Julen gitarrista, señor kompositor. Kaixo. Eta Javi abeslaria. Kaixo. Abestenetako, kilometroako abestetako kolaboratu kalenareko abeslaria, kolatzek. Eta hori, guztu egitea gurekin, no? Oso ondo, oso politia juntzan, grabazio eta hola, oso divertido herrilez, movimentu handia, eta kantare politia geldi zala uste, eta oso guztuan neure aportazio txonean. Klik bat eginda, aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urola baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zarraren ikasle berriak. Frustrazioa dauka, materia inoiz ez da ikusten, betian atzean tristetan izan ni ikusiko naute. Hau kostatu ustean euro bat merkadile batean, hau ez da egiten da batean, merke rebajatan, hori bai, botako paritu zizkiaten, Paco Klabele. Hori da, daukagu kontaktua. Bat eginda, aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urola baiaran, ditu Euskal Herriak. ¿Hacer música? Sí, claro. Música behar Hasi dira zesatek taldeko mutilak bideoklipa grabatzen. Urduri daude, baina Azpeitiko ikasleen laguntzarekin aurrera aterako dute lana. Grabaketa bain arte ondo. Lotxa hasieraz ez gare oituta hola jarri eta gainaz pixka paripea imargo zuz, preibakan iten dezu eta hola eta ez zara eszenatoki baten, eszenatoki batetan zaudenen etxen bezala suntitzen, baina hemen jartzitea horren eskolako patio batetan da en plan, jepa. Baina hotza juntzen. Hotza junda behintzaren, eratu da. Auzolan azena, elkarlana bihurtu, denen parte hartzea, derrigorra dugu. Klik bat eginda, aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urola baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zarraren ikasle berriak.
ikusten duzu giro aparta, aurrak ikasleak, gurasoak, aitona-amonak gozatzen, eta musika taldekoak ere bai, grabatzen nahi dienak ere. Bueno, gustora, guztiak. Klik bat egin da, aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urora baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zaharraren ikasle berriak. Klik bat egin da, aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urora baiaran, ditu Euskal Herriak, hizkuntza zaharraren ikasle Gaurko egin beharrarekin bukatu dute Zesatek taldeko kideek. Baina kontzertuz josita daukate aurtengo uda, eta laster hasi beharko dute hurrengoa prestatzen. Leioan izango da, eta gu ere han egongo gara. Ja bukatu dugu, eta hurrengo astian Leioan ikusiko gea kontzertuak hau, eta bertan ikustekena, bale?